el representante del Grupo Parlamentario de Izquierdas por la Independencia, la senadora Bideguren, autora de la moción originaria, para indicar si acepta o no las enmiendas presentadas. Eskerrik asko, presidente, eta eskerrik asko egindako ekarpenengatik, baina dakizuen bezala aurreko plenoan ministroari egindako interpelazio baten ondoriozko proposamen bat da gaur aurkezten duguna, eta ministroaren hitzak entzun ostean, onargarria izan daiteken, edo gehienentzat onargarria izan daiteken testu bat aurkeztea pentsatu genuen. Eta hala landu genuen, eta ahalik eta kontsentsu gehiena lor ditzaken testu bat bozkatzea da gaur hobesten duguna. Emendakinak onargarriak dira, nola ez, baina ez dute kontsentsu nahikorik jaso eta beraz ez ditugu onartuko. Hori bai, uste dugu une egokia dela izan daitekela gai honetan adostasun politikoa indar berritzeko. Alegia, hizkuntza koofizialen aldeko konpromisoak berritzea gaur egun daukagun panoramarekin beharrezkoa da. Ikusita azken urteotan aurrera barik atzera egin dugula ikuspegi batzuetatik begiratuta, epaitegitatik jasotako erasoak horren seinale. Egia da beste mozio edo proposamen batzuk eztabaidatu direla Kamara honetan eta beste batzuetan, baina egia da baita ere momentu aproposa daukagula aurrean. Administrazioan ematen ari diren eraldaketa digitalak aukera ezin hobea ematen digute hizkuntza ofizial guztiak behingoz kontuan hartzeko. Jendarte eleanitz batek aukera izatea bermatu behar dugu administrazio guztiekin bere hizkuntzan aritzeko. Eta beraz, gustatuko litzaiguke gure taldeari senatuko gehiengoaren babesa jasotzea mozio honek. Bihar gainera kontuan izan da ama hizkuntzen nazioarteko eguna dela, benetan berri ezin hobea izango litzateke. Eskerrik asko. Gracias, senador.